lehenengo galdera egin eta jakai pilo bat atea dira, pixka eta aurreatu india. Guazen pixka zehazten, hirigintzaren ikuspuntutik zein da zuen herri eredua edo ze herri proposatzen dezue. Eta, bueno, hori galdera oso zabala danez, etxe bizitza gehiago behar dira Zumaian, zenbat gehiago behar dira, zenbat eraiki behar dira, az gaitezen etxe bizitzetatik nahi badezue. Bueno, etxe berriak, bai, babes ofizi... Markatu, nahi duenak hasi, Zene dute. Bai, bueno, etxe berriak bai, puntanetan hor dago, bai, egingo diala, baino alorgariozko etxe bizitzak, baina berriz esaten dut, guain momentuz lur horiek kontaminatuta daude eta urbanizazioa behar da, eta, bueno, haber nondik ateratzen da dirua. Guk ere proposatzen dugu, erabilerak aldatzeko errestasuna eman, bizirik gabeko kaleak hor badauzkagu batzuk, eta hor, zerbait pentsatu behar da horren inguruan, eraikeinaen, ez barkatu, igual, fiskat. Herri eredua guk ikusten dugu herrian badaude espazio libreak eta hoiek berreskuratu beharko genituzke eta bizitza emango genituzke eta adibidez Maiako plaza, Eusebio Gurrutxaga, aspaldian egin ziren, Eusebio Gurrutxaga egondan bezala 2 urte hauetan, baina Maiako plaza urte asko egintzala eta merezi du pixka zerbait berria egitea, konbenton inguruan egoera ekonomikoa dela eta edo gu saiatuko gea laguntzak edo nola bait konbentuko proiektua itea eta aurre eramatea, baina momentuz konbentu inguruan dagoen tapia hori baratza buruan, hori herriai berreskuratzea, espazio librea jendeak egoteko lekuak. Guretzako herria izan behar du herrigintza, jendeak gustua pasatzeko, disfrutatzeko. Oinezkoentzat ere errespetatu behar dira bere guneak, trafiko nola ala, egokitu beharko da edo moldatu beharko da oinezkoen lehentasunari. Azpiegituren aldetik, guk ekipamentuak ikusten dugu, Zumaiako udalak edifizio asko ditula, eta hori edana mantenitu behar dira. Orduan, agian araudi bat edo sortu beharko da, edifizioiek nola erabiltzen dira, zeinek erabiltzen ditu, zerren truke, beneritzen zaitere, dirua kaja bereatik batetik ateatzen da dena, eta guain foronda utzi gelditu da, eta foronda ere, forondai erabilera eman behar zaio dudik gabe, baina da beste karga bat udalarentzat, ez? Proiektore berriak bezala, etxe bizitzak. Pixka eta aurrea juten aizea eta oengoz etxe bizitzak. Etxe bizitzak gu, puntanuetan bultzatu eta jaurlaritzakin iztu lanean hori lehen bailen egin behar da, esan dugu gure ustez azkenen urtetan, guain ez da ezer lututa gelditu, eta lokalak ere etxe bizitza bihurtzeko ere planteatzen dugu, eta gero ikusi beharko dugu ere benetan Zumaian ze beharra, etxe bizitza berrien ze beharra dago. Ez da egitea, baizik, hori kontrolatu behar da, jakin behar dugu benetan beharra. Lehen, aipatu dudan bezala, abian dauden etxe bizitzakin ondoren, nik usten dut, herriak erabaki behar dula amendikan urte batzuta zer nolako herria nahi deun. Orduan horretarako plano bat maigenean jarri eta herritarren iritziak jaso eta norabide hori beti inguruko babesguneak eta babesteko tokiak merezi duten horiek babestuta, aurrea junbarko gea, baina herriak esaten duen arabera. Bai, etxe bizitzei dagokienez, balen aitatu duetan hori ez. Eta aitorrek zion hildotik jarraituz, seguru asko, edo ziur ezki datorren legealdian, arau ordezkatzaileei buelta bat eman beharreko legealdia izango dela ez. Arau ordezkatzaileak ez dakizuten entzat, izaten dira planifikazio urbanistiko bat, herrian nondik hasi nahi duen, norak hasi nahi duen, eta kriterio edo irizpide batzuen arabera ze modelo jarraitu nahi dan, ez? Zentzu horretan guk garbi dakau batez ere irizpide batzuk jarraitu behar diala. Lehen da bizi, ze behar dauden,
eta biharrak asetu behar dirala batez ere herritarrei eta herriari begira. Lurrak ez duelako denerako ematen. Eta gauz asko planteatu liteke basusta gainean etxe bizitzakitia edo ez dakit nun etxe bizitzakitia, baina gure ustez dauzkoagun baliabideak lehenbizi erantzun behar diogu zein den dagoen eskariari, eta gero hori erantzun ondoren zer den eraiki nahi duguna, lurra baliabide mugatua delako. Eta zentzu horretan, eta lehen ere aitatu dut, etxe bizitza hutsekin ere zerbait pentsatu beharko da. Legealdi honetan dagoeneko esfortzu batzuk egin ditugu, eta esfortzu horretan gure lanak biderkatu beharko ditugu, izan ere Zumaian 100 etxe bizitza utz daudelako, eta horiek merkatura ateatzen eta dauden beharretara ere egokitu beharra dagoelako, ez? Beraz, lehendabiziko galdera da ze Zumaia nahi dugu, zerri erantzun nahi diogu, eta guk garbi daukagu, Zumaiarrei eta Zumaiarren interesei, zentzu horretan Zumaiak ez du gehiago hasi behar, gure ustez, eta dauden baliabideak egokiago aprobetxatzen saiatu behar dugu. Bueno, nik ere gutxi gora bera, hortikan pentsatzen dut. Neiko etxe bizitza jongo dia datozen urteetan, eta etxe bizitza egiteko terreno guztia Zumaian janda jongo dia. Etxe bizitzak, nik usten dut, ezin dela gehiago hasi. Mendipuntu eta espaldin magia juten, dia Zumaiak dakan espazioa. Eta etxe bizitzak izugarri di joazte, bai pribatuak eta bai bez ofizialekoak. Orduan, nik uste ja mugatuta gaudela hortikan, eta zenbateko askundia espero dan hemendikan 20 urtea, ez dakit, o hemendikan 10 urtea, ez dakit zein izango da, baina hor ikusi beharko da. Etxe bizitza berriak erosten ditunak, segurazko sarrak libre geldituko dira. Eta ez dakit, hor estudio bat itia merezi du. Egia da, etxe bizitza utzak daudela, eta hor bai inberko genukela estudio bat ez, ez dakit, saiakera bat, horiek merkatuan jartzea, baina igual ipeni berkio dia udalen eskura, datozen beharra dituzten alokairuzko etxeak beharra dituzten entzako eskuragarri ioteko. Eta ez, oain dauden bezala, nahi dunak alokatzen dut, nahi dunak ez, baina izugarrizko prezioetan hori ere, bez ofizialako egiten dian bezala, hori ere mugatuta, prezio bat eta ez dakit, bizkate adostuta jabetza pribatuekin, nola moldatu gaitezken etxe bizitza horiekin. Eta alde zarrak merezi ditu bi buelta, ze hor dauden etxe zarrak eta egokitu behar diralako jende helduentzat eta ezin duen entzat. Aparkalekuena da, askotan kalian entzuten duen arazua, aparkatzeko arazua da hola, ez da hola. Ez dakit zenbateraino iruditu zaizuen da hola, eta ze irtenbide proposatzen dezue arazo honen aurrean. Bai, aparkalekuena egia da arazo bat dela, baina gauza guztiak beti bezala bere neurrian hartu beharra daude, ez? Herri txiki batean bizi gara, eta gure ustez, eta legealdi honetan ere apustu egin dugu, gure ustez mugikortasun iraunkorraren aldeko apustu egin behar dugu. Zentzu horretan, mugi zerbitzua jarri dugu martxan, herrian bertan, alde batetik bestera ibiltzeko, eta batez ere gazteak eranak eta ezen gazteak eranak, askotan ohitura txar gehiegi daukagulako, zubi txikitik arauntz bizidianak kotxi hartu eta honea etortzeko eta alderantziz, ez? Eta zentzu horretan, ohitura txar horiek gehiegi dauzkagulako, askotan aparkalekuen arazoak ere bikoiztu eta hirukoiztu egiten dira. Baina bakarrikan dato bat esan nahiko nuke. Azken 15 urteetan, Zumaiako kotxeen kopurua ia hirukoiztu egin da. Eta aldiz, Zumaiako eremua, Moia, Amaiako plaza eta abar, ia berdina da. Beraz, zentzu horretan, baita ere, hausnarketa bat, nik usten dut guztiok egin beharko genukela, noragoa zen eta zer nolako modeloa nahi dugun. Eta zentzu horretan guk garbi egiten dugu apustu hori. Horrek noski ez du esan nahi aparkalekurik egin behar ez denik, alderantziz, guk usten dugu aparkalekuak egin behar direla, batez ere da zehaztea noiz eta non, ez? Zentzu horretan legealdi honetan ere, Aita Maria auzoan aparkaleku berri batzuk atera ditugu,
Ardantza biden ere behin-behineko aparkaleku batzuk aterata daude, baina ezin genezakena egin da etorkizuna hipotekatu. Hain zuzen ere beheko plazan, denok dakigun bezala lurpeko aparkalekuak egiteko aukera geneukan, eta guk dagoeneko proiektuarekin aurrera joanaz salmentara atea genituen. Eta lehen nion dena erlatibizatu egin behar dela, eta hain zuzen ere kanpaina nahiko sakona egin ondoren, ikusi genuen, inbertsioa 9 milioi eurotakoa zen, beraz, udalak jakin behar zuen zenbat saltzaile zituen horretan sartu aurretik, eta salmentara atera genituenean, bakarrikan 22 saltzaile aurkitu genituen. 200 piko aparkalekurentzat. Beraz, gu guztiok hausnarketa bat egin beharko genuke baita ere zentzu horretan, eta apustu garbi bat egin, azken finean guztia mugatuta dagoela, herri txiki batean bizi garela, horrek ez duela esan nahi noski aparkalekuaren arazoa ez denik arazo eta aparkalekuak bilatu behar direla, baina arrazionaltasun puntu batekin. Garbi dago arazo ondila da, etxe bizitzakin batera, arazo ondinetakoa, eta mugit zerbitzuarena eta ondo dago, baina kotxeak hor dauzkagu. Beste alternatibak ero aztertu beharko ia, N624, guain gelditu da herrirako, herriko kalea da, eta hor agian moldatu daitezke trafikoen norabidea, eta hor sortu daitezke aparkatzeko zonak, baina dudik gabe alde zaharra eta hori babestu behar da, eta oinezkoentzat lekuak, espazioak utzi behar dia herrian kotxerik gabe. Nik Beko plazako lurpeko parkina hori irutzezat ezinbestekoa dela, batez ere atzean, frontoi atzean egindako etxe horiei irtenbide bat emateko. Gaur egun ez da saldu bat bea ere, nola salduko da etxe bat hor toki horretan garaje gabe. Ezinezkoa da. Eta hori zion aurre ikusita, parkinetikan eukitzia sarrera. Itxizaio, ez da egin parkina, orduan daude garajeak trastero bihurtuta. Orduan, nola salduko dira? Horrek Zumaia lantzen nahi suposatzen dio 2 milioi eurotako zu, lua, hortikan gutxi gora bera. Orduan, arrizko handia da parkina ezitia. Badakigu diru asko dela, baina nik apustu egingo nuke horrekin. Bueno, egia da, nik hemen bi erabilerak bereiztuko nituzke, gehien bat kotxienak. Kotxeak behar dituenak kotxeak lantokira juteko, horiek necesidade sartzen nahi dira kotxea, eta beste batzuk daude erosein tokita, Iñakik esan duen bezala, erabiltzen duena kotxea juteko. Orduan, poligono industrial bakoitzari ez bazaile autobus linea bat jartzen ordutegi desberdinekin eta arazori beti eukiko dugu. Eta are gehiago, hemen Ardantzabiden egiten deunean, eraikitzen denean, egin behar dien etxe bizitza guztiak irtera bakarra daukazu mailan. Osea, pentsauzazue, zer nolako arazua dan hori, egunero jendeak lanerako behar duenean kotxea. Eta hori egia da, lehen da bizi, horiek konektatu erko liakela autobusekin o dena delako egin, eta hori da arrazoik handiena.